Sukaldaria eta telebista aurkezlea Beasainen jaio zen 1980ko apirilaren 4. Sukaldari honek batez ere pozreak egiten ditu. Carlos Arguiñano bere neba da eta harekin hasi zen lanean 16 urte zituenean. 1981 bere nebarekin lan egin eta gero bere telebista aurkezle karrera hasi zen. Saioaren izena La Cocina de cada día zen. Carlosek aurkezten zuen saioa eta Ebak postren ardura zuen. 2006an bere telebistako saioa lortu zuen Hoy cocinas tú. Saio horretan, Ebak lagun bati erakusten zion menu, bat nola kozinatu, gero hark bere gonbidatuei prestatzeko. 2009 arte, programaren nagusia izan zen. Horrez gain, Las Tentaciones de Eva aurkeztu zuen kate berean. 2009 eta 2010 artean, saio berezi ugari egin zituen Ogaru kanalerako, adibidez, Navidades con Eva y Enrique eta Desayunos y Meriendas de Eva Arguiñano. 2011 eta 2013 urteen artean, sukaldaritza reality bat aurkeztu zuen Cocina con Sentimiento ditua. 2013ko apirilaren 18an, Donostiako ospitaleko zainketa, intensiboen unitatean sartu zuten. Bihotzekoa izan ondoren. Bihotzeko ebakuntza egin zioten eta hobera egin zuen.